Nazioarriak, nauten ez inizela mantenu dut nugu, eta bentako nazioarriak txaloa, azkan ugurtik antxapela azkanda da mundia. Hori txomi, ondo. Txale, famo, graz. Eta ya, hundi bat minuten da, hundi txiko eskorra, aiaten. Oso ondo, eh? Dos, lasarte, Rillo eta Zabala, launa. Ondo. Eta ya, urbe puntu, bizte eta llame, esartze, gelike, gelike. Habe, esen gelbe. Aipeste, egien jote irazu txaku. Oso ondo. Oso ondo, sozio, txokarra. Menti, menti, humitazko, berazko guztu dut dut menti. Humi gurasuki, humi gurasuki, nala gurasuki. Bota bizkat atzera, atzera, la etorten dizena ere, sartzen.